Gaur hemen Atarrabian bildu gara neska gazte asko, jendetza izan dugu, ba osnartzeko denbora eduki dugu, ba sarearen behar organizatibo eta politikoak mai gaineratuz, gure urrengo erronkak erabakiz, baino ere eduki dugu aixaldirako momentutxoak. Ikasturte hau oso atopi biliko gara, erronka asko ditugu erabakita eta gaurkoarekin batera, ba lan aparta egingo dugula ziur gaude. Nafarra osanitza da, geografikoki oso handia eta realitate desberdinak bizi ditugu. Euskal Herriko neska gazten logikatik pixkat bereziki zonalde batzuk urruntzen dira eta horrengatik ikusten dugu Nafarrak behar duela sare bat logika edo dinamika horiek ba, moldatzeko edo eta Nafarroan ba, funtzena ezaten. Y ese mi amaño, me muevo según mi ritmo, me río de todos los modos. Huyo y miro a la luna como una loba. Arañeneko taldeko kideak gara eta uste dugu pues etorri berdinela. Eta gogo asko genituen horrelako aukera bat izateko. Desde Donibane no hay un talde aún feminista, pero sí que es verdad que muchas de nosotras tenemos interés un poco en lo que se está moviendo y cómo se está haciendo, y entonces pues nos hemos animado para venir, para conocer un poco cómo se está gestionando en otros barrios y en otros pueblos. Está muy bien ver a diferente gente, sobre todo de tan lejos, pues que se anima a hacer estas cosas. Nafarroako beste neska gazte taldeak eta ezagutzea, eta formankuntzaz baita ere ba beharrezkoa delako, ez? Nafarroa osoko neska guztiak ikustea, egoera honekin ezin garela elkarri ikusi eta aprobetxatzeko eta pizka guztien artean pentsatzeko. Daukagu plangintza zehatz bat aurretik zehaztu behar dugula. Martxoak 8-rako, azarak 25-rako data zehatzak dira eta erantzun ba, fuerte bat eman nahi dugu eta horrekin jardungo dugu. Bai. Borroka ez dela hemen geratuko, jarraituko dugula lanean eta edonor dagoela gonbidatuta borroka honetan parte hartzera. Beti besoak irekita, auzo gehienetan eta herri gehienetan neska gazte talde bat dagoela. Gaur komentatu ditugun gauzak ez dira hemen geratuko eta hemen gaudela borrokarako prest. Sí, señor, eso soy una loba, sí, señor. Eso soy una loba, sí, señor. Eso soy una loba, eso soy. Chop, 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 chop.